hasiko gara ikusten nola sortu artxibo berriak driven bertan, noski. Badakigu, driverekin askotelan egingo dugu, artxiboak igotzen eta baina baita ere, noski sortu ditugu artxiboak. Horretarako, joango gara beti berria botoira eta hor baditugu aukerak. Karpeta berri bat sortu, kargatu fitxategi bat, kargatu karpeta bat, edo dokumentu desberdinak sortu. Google dokumentuak, kalkulo horriak, aurkezpenak eta bat. Hasteko sortuko dugu karpeta berri bat, dituko diogu adibidez Word, hor gordetzeko Word artxiboak. Eta beste berri bat, kalkulo horriak, hor gordetzeko sortxe ditugun kalkulo horriak. Karpeta sortu egin dira, hemen daude, eta orduan, bakotxa, orain, bakotxearen barruan kokatzen bagara, adibidez Word edo editoreen, testu editoreen karpetan, hor sortuko ditugu, artxibo berriak orain. Google dokumentu bat sortuko dugu, joango gara Google dokumentuetara, hor egingo dugu gure dokumentua, emango diogu izena, sortuko dugu eta egingo dugu dokumentua eta automatikoki gordetzen da. Ez dugu ezer egin behar. Izten badugu, ja ikusten dugu hor Word karpetan, lehenengo dokumentua eginda. Kalkulo horriak karpetan berdin. Egingo dugu berri bat, egingo dugu kasu honetan kalkulo horri bat, kalkulo horriak abiatuko dira, jarriko diogu baita ere izena, berdin automatikoki gordetzen da, eta hemen badaukago ja kalkulo horriak barruan, agertu behar zen hor, gure artxiboa. Berdin egingo dugu beste dokumentu batzuk Google aurkezpenak adibidez sortzeko. Edo gehiago jartzen den botoian, hor badaukagu Google inprimakiak sortzeko, Google marrazkiak, Google My Maps, Google Sites, eta normalean hauek egingo ditugu Google inprimakiak bere eta Google Sites egingo dugu bere aplikaziotik. Hemendik abiatuz, inprimakiak, siteak, hemendik egongo dira, hemen, eta hortik egingo ditugu normalean, egite ditugun siteak eta formularioak. Horrela orduan, era errez batean, kudeatu alditugu edo sortu alditugu karpetak eta artxiboak driven bertan. Poliki joango gara ikusten nola erabili nire unitatea eta nola erabili nirekin partekatutakoak. Oso importantea nola erabili hauek arazorik ez izateko.